Aupa egunon, gaur igandea, gaur atera gara San Miguelgo santutegitik, San Miguelekin, irudiarekin, ohitura zar bat, esaten aldugu, 1957 urtean hasi zen ohitura hau. San Miguel hemendik gero guardetxen geldiketa egiten da, eta gero hemendik abiatuko gara igaratzara. Herenagan bilduko gara gurutzearekin, han ematen da musu gurutzea eta San Miguelen irudia, eta handik musikarekin hartzen dugu bidea igaratzaraino, eta han meza ospatuko dugu, gustora. Alde batetik eskerrak emateko eta baitere eskatzeko. Ohitura honen esanahia zein da? Azkenean fedea bizi behar dugu alde batetik parrokietan, elizetan, baina baitere badira ohitura zarrak, ermitak, santutegiak, bideak, erromesaldiak, eta jendeari ongi etortzen zaio ibiltzea. Askotan ibiltzean ematen digu denbora jendearekin hitz egiteko, isiltasuna bilatzeko. Eta horregatik, ibiltzen diren bide guztia badute halako argitasun bat, halako pake bat, halako esanahi sakon bat. Eta bide horiek nire ustez jendeak bilatzen duela, gaur egun gainera. Jendeak isiltasuna behar du, naturarekin topo egitea, naturaren erdian egitea. Eta horregatik, ermitak eta igaratzako ermitak badu halako indar berezi bat, eta normala da jendeari gustatzea. Eta aurten hoxe, hartzaileak hor daude beldurrez, aurtengo lehortearekin bazka gutxi haziendarentzat, ardientzat, aurtengo eskaria izan dadila, euria izan dadila, eta hola fuerte eskatuko diogu gaur aurten San Migueli. Hementxe meza ospatu dugu, giro ederrean, kantuak, fedea, sinismena, otoitza, festa jarraitzen dugu, guretzat eukaristia festa da, baina aralargo adiskidea prestatzen dute erromeri moduan, musika, baitere edariak, eta giro ederrean jendeak hitz egin, dantz ere bai, kantu ere bai, eta gaurko egunari aurre egiten diogu, pozez beterik, eta bihotza kantari, jainkoari eskatuz, eta jainkoari eskerrak emanez. Egun sakona izan dugu, egun luzea, goizeko 9:00 abiatu gara San Migueletik, bide egin dugu, gero meza ospatu dugu, gero erromeria egin dugu ere bai, eta orain mailan eserita janari goxo batzuen aurrean, elkarrekin gironean, kantu batzuk ere eginez, eta hauxe da, guk nahi duguna da, ohitura horiek aurrera egitea. Ez daitezen galdu, ohitura honak, eta datorren urtean, ez bakarrik aurten bezala, baizik, datorren urtean jende gehiago eta poz handiago. Eta batez ere, gure larretan, ardiak, ura eta belarra izan dezaten. Hauxe eskatuko dugu San Migueleri. Aupa, gora San Miguel! Gloria a